bidean dugu gaur Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua. Egunon deizula, Roberto. Egunon, bai. Tira, urte berezia izaten ari da aurtengoa, zuek ere pentsatzen dut horretan murgilduta egongo zaretela, egunotan ere. Bai, ez dago, aurten ez dagoen bat ere normaltasunik ezertarako, eta bueno, guztia joan dire, joan diren bezala, eta hemen ere Madrileko lan ere, pizkat, erdi geldituta, ez da joan behar zen bezala, eta orain, naizta normalean ustaila ezten izaten hilabete bat lanerako egoten garen hemen Madrien, baina aurten tokatu zaigu eta gaurkoan badugu osoko bilkura bat zuk esan duzun bezala Bruselasen edo izandako erabakien edo akordioen berri emateko presidenteak. Horri buruz galdetugu nahiko nizuke. Esan dugu Europako Batzordeak pasaden astean egungo krisi egoera honi aurre hartzeko edo nolabaiteko funtsa onartu zuen, akordioa lortu zuten, lau eguneko gailur baten ostean, nola baloratzen duzue zuek akordio hori? Bueno, badakizu oso kritikoa izan garela beti eta oso kritikoa garela gaur egun Europak duen dituen tresnekin edo duen antolaketarekin. Hau da, oinarri nahiko bigunetan edo oinarri txarretan oinarrituta dago Europar Batasuna eta bereziki euroa. Baina, bueno, kontutan hartuta, baldintza hauek, jarri zionetik, jamastrikeko itunetik aurrera, oso baldita txarretan jokatzen ari garela, baina alanda guztiz ere, oraingo akordioa, orain artekoak baino askoz ere hobeagoa da, zen lehen aldiz, bai transferentziak eta bai zorran neurri baten, zorra mankomunatua da, oda, elkarren artean egiten dute partekatua Europako estatuen artean, ez da bakarrik erantzukizuna, zorraren erantzukizuna, ez du hartzen bakarrik bere gain diruaren hartzaileak, eta neurri horretan kantitate arazoa baino kalitate arazoa importanteagoa da honetan eta zor hori ez izatea zor individuala estatuena neurri baten importantea da. Hain justu mai gainean dauden afera horien artean ere eta hain justu egoera honi aurre egiteko ere pasaden astean berreraikuntza batzordetik eratorritako zenbait dokumentu onartu zituen kongresuak horien artean ekonomikoa baita ere, baina aldiz ez zuen onartu neurri sozialei zegokiena, zein iritzi duzu horren inguruan? Bueno, azken momentuko negoziak eta asko egon ziren eta parte asko tartean zeudela, alderdi politiko asko eta dozenaka, ehundaka egia esan erabaki hartu behar ziren eta adostu behar ziren emendakinak eta bueno, prozesua oso korapilotsua izan zen. Azkenean ez ziren lortu behar ziren gehiengo guztiak eta proposamenen talde bat zintzirik geratu zen. Egia esan prozesu guztia ez da izan gure ustez prozesurik egokiena. Hasieratik erabaki genuen edo proposatu genuen alderdi politiko desberdinen arteko mai bat egin behar zela, batzordeak jarte askotan parlamentuan batzordeak zabaltzea edo izaten da modu bat gauzak ez gehiage aurreratzeko edo oztopatzeko, kasu honetan erabaki zen parlamentuan namatea, nola baite arrazoia ematearen alderdi popularari eta nolabait alderdi popularari erakartzeko nolabait konsensu minimoetara eta ateratzeko nolabait ultraeskuinaren eskuetatik, baina esan bere oztopoak izan ditu eta zoritzarrez bazken baten egon dira gauza batzuk ez direnak aprobatu, baina prozesu osoa nahiko berezia izan da, lehen esan duzun bezala aurten gauza guztiek ingertatzen ari den bezala, ez da gauza guztietan daude gauza nahiko arraroak ikusten eta hauetaiko bat izan da baita prozesu hau gure ustez alderdien arteko mailen bitartez egin daztena eta azkenean prozesu oso korapilotsua eta ez da nahiko problematikoa izan zen eta azken batean erabaki talde bat etzen aurrera atera. Hain justu hori izan da Euskan Alderdien aldetik behintzat egin den kritika nagusia, nolabait ere erabaki guzti horietan gobernuak zenbait erabaki eskuinari men egiteko edo hartu dituela, ez dakit zer duzun zuk esateko horren inguruan? Badirudi hor gobernuak hartu duen estrategia izan dela nola bat haustea
eskuinen arteko batasuna eta nolabait ba marginatzea edo jokoz kanpo ustea ultraeskuina eta horretarako ba konsezio batzuk edo gauza batzuk eman zaizkio edo arrestasun batzuk eman zaizkio bai Ciudadanosi eta bai Alderdi Popularrei nolabait ba austeko batasun hori gauza hauetan ez dago errez jakiten egokiena zer den baina bueno ba momentu baten estrategia izan zen ba aldik eta konsensu zabalenak lortzea kontutan hartuta ba iritzi publikoa iritzi politikoa estatu mailan nahiko hautsia dagoela ja berez eta ez austea gehiago koronavirusari aurre egiteko eta krisi honi aurre egiteko baita koronavirusetan ostean datorren krisi ekonomiko hori aurre egiteko eta alik eta konsensu zabarenak eta bereziki ba nolabait eskuinen arteko kooperazio edo kolaborazio politikoa austeko estrategia hartu zen. Noraino balotu gauza hauek gertatuta gero jakiten da ondo erabakiak izan diren ala ez, baina azken batean nik nioke zait ez dut uste horren besteko importantzia dutenik hartutako akordioak eta batez ere eskuinaren nolabait konfrontazio estrategiaren aldaketa bat baldin badago igual gehiago etorriko da faktore Alderdi Popularren barruko faktoretatik eta ez batzorde hauekaitik batzorde hauek egin dira baina bueno azken baten ba ez dute horren beste baldintzatzen eta badakigu askotan batzordeek hartutako erabakiak ba paperutzean geratzen direla eta oraingo honetan ere ez dakit noraino denak bideratuko diren edo urrengo politiketan sartuko diren gainera erabaki asko hemen hartako erabaki asko erabaki nahiko orokorrak dira egon gero zehaztu beharrekoa eta bueno azken baten ba horti doa kontuestan. Tira, labete hauetan, bueno, neurri asko ezarri dira, horietako batzuk guztion zorionerako altxa dira, baina une honetako egoera ikusita, nola begiratzen dio gobernuak datozen hilabetetako bilakaerari zuk ere aipatu duzu, krisi ekonomikoa zari gara asko hitz egiten, azkenen asteetan, horiek aurrean ditugula, zein da pixkate gobernuaren aurrikuspena? Bueno, gobernu osoaren aurrikuspena, baino nik gehiago ingo nuke gure gobernuaren atalarena edo Unidas Podemosen duen planteamendua momentu honetan, ezta. Guretzako oso importantea da krisialdi honetatik ateratzea beste oinarri batzukin eta beste oinarri hoien artean badago bat oso importantea dena, da nolabait zorra egitea importante izan daiteke momentu historiko baten, ze nolabait txoke plan bat edo Marshall plan baten antzekoa beharrezkoa dela Europan argita garbi dau, baina aparte oso importantea da nolabait gure garapen eredua aldatzea eta gure garapen eredua oso sustraituta dago, oinarrituta dago sektore ekonomiko batzutan eta gainera badu sistema fiskal bat, badu zerga sistema bat, ez dena gure ustez bat ere egokia eta oroar oinarritzen dena nolabait lanaren zeratan, ezta? Eta ez kapitalaren errentatan. Eta orduan, bueno, guk uste dugu oso importantea dela ez bakarrik aurre egitea nolabait inbertsio publiko gogor bat eginda, inbertsio publiko gogor bat nolabait demanda areagotzeko eta horrek nolabait ekonomia martxan jartzeko eta bueno, berriro garapen bide batera joateko, baina horrekin batera oso importantea da zerga sistema aldatzea eta oso importantea da guretzat bere garaian esate baterako Gipuzkoan egon zen fortuna handien gaineko zerga horren antzeko zerga bat sartzea, da importantea da jente oso aberatsa dena ordaintzea dagozkion zergak proportzioan zergak ordaintzea eta gaur egun hori ez da gertatzen, gaur egun ba pentsa dezagun azken urtean edo azken hilabeteetan 23 multimilionariorik handienak estatuan daudenak ba 16%-ak gehiago irabazi dutela eta zoritzarrez ba zati handi bat ez dutela zergetan ordaintzen eta guretzat hori ba oso importantea da, pentsa dezagun horre zerrenda horretan multimilionarioen zerrenda horretan badagoela Daniel Mate bat Donostiarra
eta 1.000 milioi eurotako fortuna duena, eta guk uste dugu da jente horrek ez da posible aberastea pertsona bat horrendestea, aberastea multimilionari bihurtzea isla baten bizi bada, gizarte baten bizi dela, gizarte horretan oinarrituta dagoela, gizarte horretako errepideak erabiltze dituela, eskolak, ospitalak, dauden zerbitzu guztiak, eta hortik ateratzen duela aberastasuna, eta aberastasunaren zati batekin ere kooperatu egin beharko dukela, edo lagunde egin beharko dukela, ze gainera hori agindua da, konstituzioa bertan esaten da, ba, mundu guztiak ba jarri behar duela gastu publikoa mantentzeko ba bere kapazitatearen arabera, eta batzuk kapazitate izugarria dute kooperatzeko, eta momentu honetan ba solitarresta gertatzen badago ba gutun bat idatzi dutena 75 multimilionario mundu guztikoak esanik ba zerga gehiago jartzeko eskatu zeurak, zerga gehiago jartzeko, ez dago espainol bat ere, baina egia da badagoela jendea konturatzen dena gaur egun fortura izugarri handia diren fortuna hauek ba bultzatu egin beharko luketela edo lagundu egin beharko luketela, eta guretzat ardatz nagusi izango da gobernuaren barruan ba saiatzea fortuna handien gaineko zerga hori izatzen. Hain justu ikasturte berria abiatzearekin batera etorriko da, eztabaida potolo bat ere, aurrekontu orokorrena. Oraintxe aipatu dizkiguzun gako guzti horiek aurrekontu horietan txertatzeko aukera egongo dela, uste duzu? Bueno, guk zehatuko gara, guretzat oso importantea da, ze askotan gobernuek esaten dute, eta hori berdin gertatzen da Eusko Jaurlaritzarekin ere, berdin esaten dute, eske ez badago irabazirik, edo ez badago diru iturririk ezin da gehiago gastatu, bale, gastu soziala egin behar da, baina ezin dugu gehiago egin, zer dirurik ez daukagu, baina oso importantea da sistema fiskal justo bat izatea, eta ez daukagu bat ere sistema fiskal justo bat, puntu asko gaude Europar mediatik, Europar media baino berago, eta nik uste dute presio fiskala igo egin behar dela, eta batez ere esan dizuan bezala ba batez ere fortuna izugarri hauentzako ze zoritzarrez askotan milionario asko esaten duten bezala ba gutxi ordaintzen dutelako, eta askotan eurak ere onartzen dute, eta guri guretzako hori oso importantea da, eztabaidetan mundu guztia edo nolabait ikuspuntu neoliberalak edo orain arte indartsu egon direnak eta ekonomilariak denak egon dira nolabait neoliberalismo dogmatiko baten sartuta, eta uren dogmak saltzen gauta egun 24 orduz edabidetan, eta bueno, gaur egun jendea konturatu da sanidade publiko bat, osasun publikoa eta heziketa publikoak nahi eta nahi eskoa direla gizarte egoki bat, justu bat izateko, baina baita oso importantea da ez bakarrik gastu soziala egitea, ez bakarrik guk esaten dugun bezala eskudo sozial bat ezartzea, ez dakite jentea babesteko, baina oso importantea da baita fiskalitatea eta zerga sistema justu bat eta egoki bat ez daukagun bitartean, eta hor begiratu egin behar dugu nola dauden gauzak Europako iparraldean, estatu Eskandinaviako estatuetan, ze hor dago nolabait justizia fiskalik handiena munduan, eta horra begiratu behar dugu nahi badugu gizarte solidarioagoak lortu, eta guretzat hori da importantena, gastu soziala bai importantea da politika publikoak egitea, importantea da reindustrializazio egitea, baina horretarako nahita nahiezkoa da sistema fiskal egokiago bat bideratzea. Ikasturte honetan zeresena eman duen beste auzi baten inguruan galdetu nahiko nizuke, lan erreformaren baliezko indargabetze horren inguruan. Bueno, gobernuak eta EH Bilduk akordioa lortu zutela jakina da, baina nahasmena ere eragin zuten horren ostean etorritakoak, besteak beste, Sánchezek berak atzera egin zuelako hainbat puntutan. Zuek Unidas Podemosetik nola begiratzen diozue auziari? Bueno, gure gobernu programan bagenuen sinatuta alderri sozialistarekin aldaketa laborala kontrarreforma laborala deitzen zaiona, azken baten kontrarreforma bat, hau da langileen estatutuan agertzen ziren eskubideak, eta ez direnak eskubide gogorregiak edo handiegiak, baizik eskubide normal batzu, gero laburtuz, gero eta murriztuz joan dira urteetan zehar, eta horiek errekuperatu beharra, hori bazegoen gure gobernu programan, hori alderdi sozialistak hartutako
konpromesua da, gero berriro hartu du konpromesu hori baita bildurekin, bueno, estas zenbat lagunekin hasten duzun konpromesua, baizik konpromesuak bete egin behar direla, eta guretzat oso importantea da, ba gobernuan badaude hor ba sektore batzuk eta bereziki badago vicepresidenta bat edo presidente orde bat ba ez dagoena oso konforme nolabait kontrarreforma laboral guztia kentzearekin, baina guretzat hori borroka bat izango da, kasu honetan baita EH Bildurentzat ere badirudi ba punto importante bat dela, eta guk jarraituko dugu alegin guztiak egiten eta saiatuko gara neurre guztiak hartzen sestao kontrarreforma laboral horretan, hau da, hartu diren erabaki guzti horiek langileen estatutuaren ostean denak joan dira langileen eskubideak murriztuz eta bat ere ez da joan zabaltzearen bidetik, eta guk uste dugu ba gutxienez langileen estatutuak dituen eskubide minimoetara itzuli behar dela. Ez bakarrik guk, esan duzun bezala EH Bildu ere berdin pentsatzen du, sindikatuek, euskal sindikatuek eta oroar sindikatuek ere honetan argita garbi daukate hori nahita nahiezkoa dela. Gainera frogatu egin da FMI berak ere, Fondo Monetario Internazionalak ere berak ere onartu du hau da eskubide lan eskubideak gehiegi murriztu direla eta gehiegi murrizte horren ondorio izan dela neurri baten lehengo krisitik ez arinegi ateratzea eta oraingo honetan uste dugu eta gure planetan dago alde neurrien eta hor gogor jarriko gara eta badiotzu beste egile politiko eta sozialekin paperera eramateko, legetara eramateko nolabait kontrarreforma laboral horren kentzea oso sorik, ez bakarrik zati bat edo zatirik kaltegarrienak, baizik kontrarreforma laboral osoa. Puri-purian dagoen beste gai bat, Roberto, monarkiarena edo, zehazki Juan Carlos Borboikoaren ingurukoak, geroz eta hauts gehiago entzuten ari gara, ezakite monarkiaren zigor gabetasuna bertan bera etorri daiteken datorren ikasturtean, nola ikusten duzu? Bueno, ez dakit datorren ikasturtean zer gertatuko den, baina badakit gauzak ahuldu egin direla asko, hau da monarkia bera inoizkorik ahulen dago, eta ahulen dago ez bakarrik iritsi publiko aldatu delako, betidanik egonda bereziki Katalunia eta Euskal Herrian nolabait sentimentu errepublikano edo antimonarkikoa nolabait esateko, baina honek etzeukan eraginik beste lurraldeetan erakunde hau nahiko gogor, nahiko indartzu jarraitzen zuen, eta gaur egun gauzak aldatu egin dira, eta batez ere belaunaldien arteko aldaketa izugarri bat egon da, gaur egun gazteen artean erakunde honek duen apoioa beste dozen lurraldeetan, ez bakarrik Kataluniak Euskal Herriaren kasuan, baizik lurralde guztietan gazteengan duen influenzia edo errekonozimendua gero eta txikiagoa da, gero eta bigun hau haulau dago erakunde hau, eta gertatu direnak ikusita ez du etorkizun egokirik planteatzen erakundearen zat, ez da, ja nolabait urdangarinekin gertatu zenarekin eta ja kartzela joaterekin eta hor ja erakundea ultzen zijoan eta ja errege merituarenak jakinda gauzak asko zede gehiago, ez da, orduan, egoera dagoena da, denok ikusten dugu, eta batez ere hor aldaketa importante bat egon da, ez bakarrik gazteen artean, hau da, belaunaldi berriak ja ez dira bat ere monarkia zaleak, edo ez dute horren beste parkatzen erregeak egiten dituenak, edo errege familiak egiten dituenak, eta gauzak hortik lortatik nik uste dut aldatuz joango direla horrengotan, eta bereziki baita zuek erabideok, ez erabide guztiak, baina bazuden erabide asko, nolabait ikutu ezina bezala tratatzen zutenak erakunde hau, eta gaur egun neurri horretan asko zer askatasun gehiago dago edo lasaitasun gehiago dago hitz egiteko, eta lehen esaten ez ziren gauza asko edo diskutatu egiten ziren gauza asko, ez dira diskutatzen, eta gauzak ikusten ari gara pilpilean, eta nik uste dut horrek talpetu egiten duela asko, ahuldu egiten duela asko erakundea, eta
eta batetak izer gertatuko den urren gurtetan. Azken aipamen bat, Roberto, gala auzia ikutu nahiko nuke, bueno, azken hilabetetan zer esena eman duen beste auzietako badelako, Unidasen Podemosen bertan ere ikusi ditugu, ezakit iritzi edo adierazpen ezberdinak, bueno, gobernuari daukinez behintzat, zuk nola begiratzen diozu auzi honi? Bueno, nik ez daukat horretaz iritzi berezirik eta bueno, dagoen bezala Unidas Podemos badu horre zerbaten plantamentu ofizial bat edo alderdi bezalako plantamentu bat, eta nik ez daukat horre ezer berezirik eitzerik. Tira, Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua, mila esker gurekin gaur egoteagatik, gaur amaituko da beraz kongresuan esan dugu ikasturte honetako osoko bilkura horreten eta irailerako animoak tira, ez dakau errunka makala esku artean eta beharko ditugu indarrak. Bale, mi esker zegoi eta parkatu ze joan beharra dut gainera eta bueno, ba mi esker deia gatik eta nahi duzunea. Eskerrik asko, Roberto. Venga.